montriari zara, asto txiki? Ezin alzaitut begiratu. Bai, begiratu bai, baina horrela ez. Horrela? Nola horrela? Ba horrela. Aizu Sator txiki. Zenbat neurtzen duzu? Ba ez dakit. Ez nahi sekula neurtu, baina askorik ez, lurrazpiko zulo guztietan kabitzen naiz. Eta zuk? Ba, ni ere ez nahi sekula neurtu, baina esango nuke metro bat inguru neurtuko dudala. Nire ama oso altua da, belarri puntekin, odeiak lastantzen ditu. Eta pisatu? Zenbat pisatzen duzu, Sator txiki? Hori ere ez dakit ba, baina askorik ez, lurrazpian barna, ziztu bizian ibiltzen naiz eta. Txu, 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 txu. Eta zuk? Ba nik, 1000 kilo edo. Asto txiki, bota duzu galanta. Ez dakit, baina ziur, belarriek pisatuko didatela gehien. Kaixo, zertaz zabitate? Asto txikiren belarriak pisatzen. Ba, nik ez dakit zenba pisatzen duten honen belarriek, baina bai bakit zenba pisatzen duen gizaki baten buruak. Benetan? Bai, Zenbat? 8 kilo inguru. Eta garuna? Garunak 350 gramo edo jaio berritan. Hola, eta zenbat da hori? Ba, bisagarren pisua edo. Eta jada, helduazen direnean, ba, kilo terdi edo. Hola, ba nire garunak. Gizaki batenak baino gehiago pisatzen du. Bai, bai, eta buruak ere bai.